Ane pirata ezagutu zenuten. Ane pirata ezagutu genuen 16 urtekin. Dagoeneko minbiziz gaixorik zegoen. 19 urtekin hil zen. Guretzako izan zen, ane pirata ezagutzea mugarri bat bizitzan. Hospitalera joaten gara urtero, behin baino gehiagotan. Aurren bizidunekin daukagu harremana, telefonoz, opariak eginez, harreman zuzenez. Eta ane pirata hospitalera joan eta zegoen bere gelan, zai, erresorborioa aldatu horretik, gelan sartu, ohe gainean topatu genuen, magnetofoiari eman zion, maite zaitut kantatu zigun, hau zabali gelditu ginean, eta antxe bertan erabaki genuen, indar hori eramango genuela, holtzara eramango genuela kantun bidez, herri Euskal Herrian zehar zabaltzera, eta horren bizidunen, eta hien familien elkarten berri ematea. Hanenekin ikasi genuen, tristurak eta pozak, osagoa dia da beti, parteratzen direnean. Horregatik, ekin genion bizaren gaia lantzeari eta ekin genion baita heriotzaren gaiari. Nolabait, gai tabuak ziren dira oraindik ere eta haurrak hiltzen dira, gure animaliak hiltzen dira, natura hil eta bizi berritzen da eta gu geudenak hiltzen gara. Gai bada hor dagoena eta horregatik egin genuen amaren intxaurrak eta inditugu horrelako hainbat gai eta horregatik lantzen ditugu zuhaitzak hemenetan, haien fruitua jasotzen ditugu, jate ditugu, hil zaizkigun lagunekin gogoratzen gara haien bizipen eta balioekin eta horiek jasoz aberazpitzen gara barrutik eta gure herrikantu eta amets guztietan eramate ditugu. Mila esker porroz, oso polita, Zuri.